Gaurkoan pretsa horrekoa ditugu gehien bat jendeari esateko edo plazaratzeko ba, audientzia nazionala gure aurka irekitako prozedura juridikoa edo judiziala artxibatu egin duela. Hortaz, beraz, prozesu guztia bertan bera geratzen da eta artxibatu egiten da. Guzti honek berri positibo bezala hartzeko intentzioa ekarri digu eta horrela sentitzen dugu, berri hon bat bezala, baina ezin dugu ahaztu edo ez dugu ahaztu nahi guzti hau nondik datorren eta zergatik datorren. Uste dugu, urriaren 12aren harira egindako ekimen desberdinak bai sortutik, bai ernaitik, egin ziren ekintza ezberdinak tarteko eta gehien bat kontuan hartuta urriaren 12an egindako ekimen kultura hori zeinetan migrante ezberdinak ere parte hartu zuten, eragi ezberdinak eta bar. Uzgarritasun handiegia izan zuela regimeneko sektore batzuentzat eta horrek albideratu zuela ba, Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak tarteko irekitako prozedura judizial guztia, kontuan izan da gerora Navarra Sumak eta komunikabide jakin batzuek egindako propaganda politiko eta tamalgarria nolabait esateko. Honekin esan nahi duguna da, guk esan genuela ez ginela isilik geratuko eta hala egin dugu, ez gara isilik geratu, agerian geratu da eta agerian geratzen ari da gaur egun 78ko erregimenari kritikak egitea ezinezkoa dela, zentzu handi batean erregimenak kriminalizatu eta gerora zigortzen dituelako kritika guzti hauek eta gaur egun agerian uzten ari dute eta horregatik guk gure hitzari jarraipena emateko esan nahi dugu ez ginela isildu eta ez garela isilduko eta argi dugula erregimenari kritikak egitea zilegizkoa dela, adierazpen askatasuna praktikan erakusten dela eta praktikan adierazi behar dela eta honek guztiak albidetu duela ba, gure kausa artxibatzea eta bertan bera geratzea. Honekin berriro ere mundu guztiari eskerrak ematea eta hau beste pauso bat besterik ez dela, Nafarroan eskerrak batu behar garela, erregimen honi aski dela esateko eta Nafarroan burujabetza eta beste gizarte bat eraiki ahal izateko eta horretara goazela nafar garen enean. Orduan eskerrak eman guztioi eta kalean ikusiko gara.